Kaixo, Arantxa naiz, Laboral Kutxako bezeroa naiz. Gaur hilaren 10 da, eta ze gertatzen da 10ean, nire pentsioaren erdia ordainagiriak helbideratuta ditudan kontura intxuldatzen dudala. Lehen, nire lagun Miren eta biok Laboral Kutxaren bulegora joaten ginen. Baina aurreko hilean, online bankan eman zuen alta. Eta intxuldaketa bulegoan egibeharrian kafe bat hartzen intzun, hantxe bertan. Horregatik pentsatu dut nik ere ikasi nahi dudala. Eta ze arraio, denbora hori Mirenekin pasa. Goazen hasteko online bankan sartuko gara. Oso erresa da. Google ireki, Laboral Kutxa idatzi, bilatu eta loturan klik egin. Horrela, Laboral Kutxaren orrialde nagusira iritsiko gara. Eta bertan, online bankan sartzeko botoia aurkituko dugu beti. Erabiltzailea eta sarbide gakoa sartu. Eta listo, barruan gaude. Gogoan izan beti, gakoa ahazten badezu edo zalantzaren bat sortzen bazaizu, Super L-karen 900 doako telefono zenbakira deitu eta norbaitek lagunduko dizu kezkak argitzen. Ea hemen gaude, gure online bankaren orrialde nagusian. Hementxe ditut beti bezala nire kontuak eta txartelak eta horien saldoak. Eta ikus dezagun, hori da, hemen dago transferentzia egin jartzen duen botoia. Bertan klik egin eta transferentziak eta intxuldaketak pantailan sartuko gara. Jatorrizko kontua aukeratzeko, nondik atalean egingo dut klik. Zein ondo, bi kontuak azaltzen zaizkit. Pentsioa sartzen didatena hautatu eta jarraitu sakatuko dut. Orain, nora atalean, helburuko kontua aukeratuko dugu. Laboral Kutxako nire kontu batera intxuldatu nahi dudanez, hemen klik egin. Eta ordainagiriak helbideratuta ditudan kontua aukeratuko dut. Jarraitu. Aizue, oso erresa da, ez da? Bi kontuak neria direnez, hementxe daude erregistratuta, eta ez daukat zenbakirik eta ez bestelako ezer idatzi beharrik. Nahikoa da behera zabaltzen den menuan aukeratzea. Ederto, orain intxuldaketaren datuak beteko ditut. Zenbatekoa? Aldizkakotasuna? Hemen aldizkako transferentzia bat programa dezaket. Ikusten duzue? Astean, hilean, urtean, behin egiteko. Momentuz, dagoenetan utziko dut. Amaitzeko, kontzeptuak idatziko ditut. Hileko ordainagiriak. Kasu honetan, neureak dira bi kontuak, baina pausoak egoki emango ditugu aurrerago mugimenduak kontsultatu ahal izateko. Jarraitu. Agertu zaigun pantailan, datu guztiak berrikusi ahal izango ditugu, intxuldaketa egin aurretik. Oso ondo dago hori, guztiz seguru egoteko. Ondo aldago guztia? Ara, zenbatekoa aldatuko dut agian. Aldatu aukeran, klik egin. Ondo, aurreko pantailara itzuli, zenbatekoa aldatu eta jarraitu. Eta orain dena ondo. Egin transferentzia eta listo. Arantxa
transferentzia zuzen burutu da. Bueno, eta intxuldaketak norberaren kontuen artekoak direnez, berehalakoak izango dira, nik uste. Egiaztatu egingo dugu. Helburuko kontuan sakatu. Eta begira, hementxe dago, hileko ordainagiriak. Erraxa benetan, ezta? Aizue, oain gutxi gora bera, badakidanez hau nola dabilen, transferentzia bat egitera animatu ingo naiz. Horretarako posizio guztiak atalera itzuliko gara. Transferentzia egin. Eta berriro hasiko gara. Nondik atalean jatorriko kontua aukeratu. Jarraitu. Nora atalean Mirenena idatziko dut. Hementxe dut apuntatuta. Txokoko afarietako kontuak egin behar ditugunetarako. 20 digituak txertatu. Eta Ibana zuzenean agertze zait. Hori ederto dago. Izan ere, Ibanaren zenbakia bat badator, badakizu kontua ondo sartu duzula. Ea ba, onuraduna Miren Urrutia. Jarraitu. Zenbatekoa, aldizkakotasuna, gaur. Jatorrizko kontuko kontzeptua. Txokoko afaria. Helburuko kontuko kontzeptua. Txokoa, Arantxa. Ikusten dudanez, laboral kutxaren kontua denez, ez didate komisiorik kobratuko. Bikain, jarraitu. Datuak ondo berrikusi behar ditugu. Helburuko kontua batez ere. Dena ondo. Begira, segurtasunangatik berrespen kode bat bidaliko didate SMS bidez. Segundo batzuk itxaron, eta hemen da, kodea sartu. Egin transferentzia. Arantxa, transferentzia zuzen burutu da. Listo. Transferentziaren egiaztagiria bidali nahi duzu? Kontxo, bai, bulegoan ere papertxo bat ematen dute beti. Eta horrela, posta elektronikoarekin egingo dut proba. Doakoa da itxuraz eta bidali. Eta bidali da egiaztagiria. Bikain. Ea ba, nahikoa da gaurkoz. Baina lehenengo, posizio guztia katalera itzuliko naiz. Egin transferentzia. Hemen, kontsultak egiteko aukera ere badago. Hementxe, dena ondo. Eta orain bai. Saioa modu seguruan itxiko dugu beti bezala. Goian eskuinean agertzen den botoian sakatuta. Eta saioa modu seguruan itxi dugula berresten digun mezua agertu arte, itxarongo dugu beti. Tira ba, ikusi duzue, zein errezadan intzuldaketa eta transferentziak egitea. Orain, Mireni deituko jot kafetegian elkartzeko. Ze gauza bada modernizatzea eta bestea ohitura ona galtzea. Zuen interesekoa izan delakoan, beti bezala hurrengo bideoetan ikusiko dugu elkar. Eta laboral kutxaren online bankarekin gure bizitza nola erraztu ikasten jarraituko dugu.